du balentria txikia lortu Europako FIBA Kopa irabazi berri du eta Bilbao Basketekin. Biba, Ibon López de Letona. Aupa Ibon, txapeldu! Aupa, zorionak! Kaixo! Kaixo, Arrastion! Epa, horrela! Lehenengo eta behin? Opariaren gintzatoz? Bai. Begira, Bilbao Basket... Urrengorako bigeio ekarri. Versus Pau. Finala. Gure arauak, ze polita. Ebe Hor dago. Oso, ongi. A ber, Maialen erakutsi, mesedez. Gure etxeak, gure arauak. Ze polita. Hori alde batean jartzen duena. Eta bestean, Pauken Edo kontra... Basket Pauk. Final Europe Cup. Hortxe, Ingelesa zoragarri. Hementxe jarriko dugu orain, begira, hori jarriko dugu. Gure etxea, gure arauak, hementxe, txak. Horrela jarriko dugu. Erra. Txukun. Hortxe. Bueno, Ibon, zer modu zabete, zorionak? Eskerrik asko, posik gauz. Kriston lana egin dau taldeak urtean zehar, eta horrelako kopa bat irabazi izatea, klubeko lehenengo tituloa, titulo europear bat, oso berez izan da danontzat. Eta ospakizunak bukatu dira, Ibon? Bai, kostata, baina amaitu dira. Azkenean gure helburu bai nagusia da ACB Ligan jarraitza da, eta horretarako beste behintzat partidu bat gehiago irabazi behar dugu, eta ondino hilabetetxoa gelditzen da, baina bai horretan gabiz. Ospakizunak barkatu nun hasi ziren. Han Grezian ze komplikatua zegoen asuntoa, edo behin Euskal Herrira iristean? Bueno, hor bertan kantzan saiatu ginen, baina egia da ambientea zala aproposena ospatzeko, eta orduen han hegazkinan segiduan bueltau ginen, eta hegazkinan bertan hasi ginen ospatzen. Baina ospakizunen ondoren jokalarientzat zer etorri ziren bainuak eta masajeak ala egur pixka bat eman behar izan zaien, nolaz baitere, liga oraindik ez delako bukatu. Bueno, jokalariak egia da oso profesionala direla, eta lehenengo bi egunetan ospatu barzala. Nik uste dute azkenean zure eguneko eman behar dozula kasu guztietan, eta ospatzen bai. Baina, bi egun pasata ACB Ligako beste partidu bat eko genduen, orduen egurra apurro bai emon genien. Zu, Jauma Ponsarnau entrenatzailearen laguntzailea zara, galdakaoztarra zara zu. Beraz, zuretzat zer esan nahi du etxeko taldearekin, Bilbao Basketekin, Europako kopa bat irabazteak? Askotan esan dut, niretzat oso berezia da. Ni urte, ez dakit, 15 urte, duela 15 urte hanengoen ume moduen, Javi Salgaderen kamisetagaz, eta oin nire lankidea da, nire taldeko orden niretzat oso berezia da. Ez nuen espero horrelako titulik lortzea, eta etxean egitea kristona izan zen. Zu saskibaloian eri ibilitakoa zara, edo ez? Bai, ibilitako naz, baina, goiz konturatu nintzen, enperatzen moduen hobeto ibili nazela. Aizu, eta zer lan egiten du entrenatzaile laguntzaile batek? Bueno, 3 entrenatzaile laguntzaile gara, eta bakoitzak bere lana deko, baina nire kasu konkretuan jokalariekin banakako lana egiten dut, tekniken dudala ingelesez beste izeno lan potolo badeko, baina, hori, banakako... Esan gustatzen zaiteta? Player Development Coach. Horixe da, Player Development Coach. Banekien erabiliko dira, Ibon, erabiliko du. Entzungo diogu hemen, Player Development, begira, player... Finalera itzulita, Salonikako PAOK taldea izan zenuten kontrario, joan etorriko finala zen, eta etxean 7 puntuz irabazita joan zineten Greziara, hegazkinera igotzean, zer zenuten buruan? Kopa. Bai. Kopa. Egia da, etxean lehenengo errenta hori lortzea oso garrantzitsua izan zala, baina, genekienan kontrako ambientea eukingo gendula, eta hori, 7 puntu horrek nik uste dut oso garrantzitsua izan zala, aurretik jarri zirenan bai, aurrera egin alizateko, ez? Eta, azkenean lortu gendu, naiz eta momentu latzak bizi izan genituen partiduan zehar. Erresa etzela izango, bagenekien, ezta? Bai. Naiz eta irabazita joan, etzela erresa izango, bagenekien. Bai, lehenengo momentutik harri geneukanan bizi izango genuen ambientea oso, ez dakit, kontrako izango zala. Zu oso urduri egon zinen partiduan zehar? Ez. Lagunak eta, telebistatik ikusi ninduten familiakoak, esan zuten, aurpegia oso serio neukala, baina egia zan, oso kontzertutan nengoen partiduan, Zarata kristona zan, eta nire ustez hori zan bide bakarra. Irudi polit batzuk ikusiko ditugu, eta gero aipateko dugu, begira.
Azte olioi ipurdia ez da? Kristona oso berezia. Egia esan ez niten irudiek ikusi eta horrelako nire taldadan hori ikustea inpozik eta merezitako kopagaz oso berezia niretzat. Eta gero ikusi alduzu lasai zure etxean partidu osoa? Landu behar izan dut, ni partidudanak landu behar ditut gero, eta errendimenduen zera bat egin, baina, lasai ez dut ikusi. Partidudanak ikusten dituten 3x. Begira, azkarro. Azkarrago, hori da. Ostra, saskibaloia bestela ere nahiko azkarra izaten da. Bai, baina, partidu pilo bat ikusten dugunez, azkenan... Azkenean partiduak ikusi beharra daude, norberak, jokalariek eta taldeak ere zeakatxeuki dituen, nola zuzendu, hortan ere lana egingo duzu ere. Hori da, bai, lehen esan dudana, ez? Azkenan entrenatzea bakoitzak bere zeregina deko, eta, asko analizatzen da, Jaume bai horretan, maizua da niretzat, eta kristolan egiten dugu partiduen analiziz horretan, eta nire kasuan bai jokalarien garapenerako lana egiteko bai oso garrantzitsua da lan hori. Eta zuk noiz ikusi zenuen kopa zuena zela? Igual partidua hasi zanean. Partidua hasi zenean? Serio jala, ez? Jokalarien... Hau Bilbotarra da. Galdakauztarra, Mikel, ojo, Ze ona, bai, egon. Bai, nik uste dut, lehenengo momentutik ikusi nituen jokalariak urduri beharrean motibatuta, sartuta ordu bat lehen hau, edo orduta erdi lehen hau, zelaia jendez gainezka zegoen, eta jokalarien aurpean ikusten zen motivazio eta kontzentrazio hori, eta momentu horretik ni bai lasaitu nintzen apur bat, eta esan nuen, hau gurea da. Halako intuizio moduko bat edo izan zenuen agian? Igual nire talde izan da, konfiantza asko. Konfiantza asko. Oden igual importanteago da motivazioa, ez zuek erabiltzen duzuen arbela hori denbora guztien erakusteko jokalariei. Arbela txiki hori. Agian arbelak ere motivaziorako laguntzen du, baina garbi ikusi zena zen, lehenbiziko 2 laurdenetan behintzat, intuizioa zen horrek gorpuzkera hartzen zuela, ez? Bai, nik uste dut lehenengo momentutik jokalarik ulertu zutela zein zen plana jarraitu zuten, eta 10-eko uste dut errenta eroan gendula atxeen aldira, eta gero gertatu zena espero genuen bai, ez genuen espero final errez bat, ez? Final bat da, eta genekien eure bai talde hona zirela. Baina, horretarako bai prest egon ginen, eta azkenan hori, buelta emon genion partidari. Ibon, esan daiteke, hirukoetan egin zen arrisku hori eta hiruko horiek markatu zutela bereziki diferentzia? Gero beraiek aurre egin ezin izan zuten diferentzia hori? Bai, eurek planteatu zuten partido defentsagaz hirukoen, hiruka sartzea garrantzitsu zen, ez? Baina horretaz aparte nik uste bai, errebote ofensiboa esaten duguna bai garrantzitsua dela, naiz eta sartu do sartu, gure lana egin, errebotera joan, eta bigarren aukera gehiago lortzeko horretan nik uste dut oso ondo ibili ginera, ez? Eta hori gogoekin zer ikusi handia deko, eta horretik jokalarien aurpegin ikusten zen irabazteko desira zutela, eta erakutsi zuten kantxan. Saskibaloian bada 6. jokalari oso garrantzitsu bat, eta da zaleak, ez da? Zaleekin txapelketa hau, garaipen hau partekatzea, zuentzat garrantzitsua izango da? Bai, kristona izan da. Han bertan Grezian ustot 10 zale inguru etorri zirela, baina 10 ez barkatu, 100 zale inguru etorri ziren. 100 ere gutxi da, asko da, baina hainbesteren artean. Baina naiz eta 100 izan, ez dakit, kriston motivazioa eta kriston jarrera aukizuten eta guretzat hori oso garrantzua da. Eta gero udaletxean eta aldunden ikusi izana kristona izan zen, eta hori ikusi izan benetan Bilbo Basketek eta nik uste Bilbo dekon gauza berezi bat, zaleen indarra dela. Han 100 inguru esan duzu, hemen bertan ere Bilborroken elkartu ziren zaleak, eta bultzada hori ez dakit araño iristen den, baina handik onera bentsat iritsi zen. Bai, nik uste baietz, azkenan jokalari badakite eta gu taldekoek badakigu bai, gure atxean dauzela beti, eta naiz eta klubak azken urte hauetan goraberak bizitzen dituen, eta talde bai urtean zehar goraberak bizitzen dituen, beti on dira gugaz, eta hori eskertzekoa da. Eta zalegoak, barkatu Maialen, kriston garrantzia daukala garbi dago, nola ikusi zenuen zure burua Paoken zalego horren aurrean, ze zalego horrek fuerte jokatzen du, ez? Fuerte, eta ambienta hori berezia zen, lehenengo momentutik gure kontra ibili ziren, baina nik uste dut motivazio moduen hartu gendula. Ez dakit.
berez izan zen, eta polita, ahazte zinari esan. Baina, horrelako momentutan beti taldeak, ez dakit, ongi moldatzen dela, ez? Esan dut, ez dakit motivazioengatik zergatik gana, baina taldea beti gora egiten du. Bai, talde landu bat da, eta jokalere bebai ona dira, orduen hori bebai ikusten da. Momentu horietan esperientzia ukitzea, garrantzitsua da. Bilboko irudiak ikusten aritu gara orain dela gutxi arte, eta orain ere jarriko ditugu Bilboko irudiak, ikaragarria izan zenbat jende batu zen, ez da? Kristona. Udaletxetik zera irudi hori, benetan oso berezi izan zen. Eta, asko eskertzen dugu. Urrengo batean igual gabarra atera beharko da? Bai, zergatik ez, bai. Bai, eta agian, irudi hauek ikusita, bada momentua baitare aldarrikatzeko, ez da, askotan saskibaloia Gasteizekin lotu izan da Euskal Herrian, baina, Bilbon ere badela ez futbola bakarrik, badela saskibaloia ere, eta bestelako kirolak ere, eta horri ikusten da jendea. Bai, egia da. Nik uste dut Baskoniari merituak endu barik, ze kristolana ari dira egiten. Gube bai 25 urte hauetan lan oso ona egin dugu, lehenengo titulak harri dugu, eta nik uste dut, Euskal Herrian bebai, saskibaloian inguruan talde oso nahi ditugu bai gizonetan eta bai emakumeetan bebai. Eta horrelako garaipenak ere, pentsatzen dut garrantzitsuak izango direla ikusgarritasuna, lehen lerroan jartzeko, zu esate baterako gaur honera etortzeko, ez da? Bai, azkenan gazteentzat bebai garrantzitsua da. Nire burua gogoratzen dut ACB-ko finala sale moduan ikusten, ez? Eta hori ez dut inoza ahaztuko. Orduen, espero gaztetxo bebai honekin motivazio hori hartzea, eta, saskibaloian probatzea behintzat. Hemen daukagu ondoa, Ibon, gure txapeldun handiarekin gaude, eta zuk ere halako tortilla patata txiki bat baduzu eskuartean, ez da? Tortilla baino baliotxogo igual, Urrezkoa. Urrezkoa hemen da bai. Eta zemuzko pixua duenek? Pixka bai? Pixua da, nik lehen hor hartu eta badaka. Nik hartu dut, baina nahi dut pixkat eskuan euki berriro, bai. Ilusio itenik ez dari. Bai, ez dakit. Igual, gero irudi hau sare sozialetan erabilitzen. Denak engainatzeko. Denona dela nola bai ere. Non dakak, Ibon, zure logelan non usten du? Ni ez dut erabaki, baina, igual logela jarriko da. Logela, politia, eguneroan ikusteko. Itzuliko diogu? Bai, venga. Venga, bai, tira. Tori, bota. Ja urduri zegoen hori. Beste balortzen baduzu ekarri eta zozketan banatuko dugu Euskal Herrian zehar. Tori, hortxe, jak ze onge. Ibon, ala ere, kirol ibilbide batean, edozein kiroletan dela ere, horrelako ospakizun bat egiteko aukera gutxik daukate, ez? Ez nuen pentsatu, baina horrela izango da. Ez dakit, ia besteren bat bizitzen dugun. Eta zu gaztea zera oraindik, Ibon? Ordino aukera gehiago, orden eukin dugu. Hoixe, horregatik, esan nahi dut, aukera gehiago. Momentuz behintzat, Bilbao Basketek 25 urtetan lehendabiziko aldiz. Ezta? 25 garren urte hurrenean zabetezuek. Zer esan nahi du hori Bizkaiarentzat horrelako elite talde bat izateak? Nik uste dut garrantzitsua dela hori lehenengo 25 urte hauetan lehenengo titulau lortzea, berezia da. Urtea denboraldia nik uste berezia ari dela izaten bebai pertsona desberdinei omenaldia egiten ari zaiolako eta Bizkaiarentzat ez dakit oso garrantzitsua esango dut ni, ez? Eta saskibaloiarentzat, Euskal Herrian saskibaloiarentzat lehen pixka aipatu dugu, baina egia da, futbolak badula bere lekua, pelotak badu bere lekua, herri kirolak ere bai, ziklismoak ere bai, saskibaloia nola dago? Bebai, nik uste dut gazteentzat, gazteek fitxa pila dakiela saskibaloian, bai, igual nesketan gehiago, baina, gizonekotan bebai, kriston garapena eginda, eta nik uste dut danotza dagoela lekua, baina saskibaloiarentzat bebai.